Bueno, jarraitzeko, daia lasterle, bukatzen jungo era. Oztopoak oztopo, mehatxuak mehatxu, eta traba guztixen gainetekan, Arnaldok fizikoki hemen ezin da egon, baina gutxinez bezu bat ekarri digu. Da mesedez Iñaki, iso Arnaldo mezu irakurtzeka, bai. Arnaldo Otegi, Logroñoko kartzelatik. Ia lortzen dugun urrengoan berak irakur dezan. Kaixo lagunak, ezer baino lehen, hemen Elgoibarko plazan bildu zareten herritarrak, euskal preso politikoen zenitartekoak, erakunde politiko, sozial eta sindikatuetako kideak. Har ezazue, bezarkadarik beroena Logroñoko espetxean bahiturik gauzkaten euskal preso politikoen partetik. Badiraia, 3 urte plaza honetan, neure azken ongi etorrian, zera esan dizuena. Orain dela gutxi Europa erdian, Europako estatu garrantzitsuen presentziarekin negoziatzen aritu gara. Zoritxarrez akordio erdiesteko ez genuen aukera izan, baina gaur hemen, orain 3 urte, egoera iluna denean, gauzak gaizki daudenean, etxipena edatu denean, zera esan nahi dizuet. Ezker Abertzaleak zailtasun guztien gainetik herri honekiko duen bere konpromisoagatik berriz ere piztuko du ilusioa Euskal Herrian, eta egin beharrekoa egingo du behingoz, askatasuna eta bakea lortzeko. 3 urte pasa dira, eta gaur esan dezakegu orduan hasitako bidea lehen fruituak ematen hasi dela Euskal Herrian. Ezker Abertzalearen estrategia aldaketari esker hein handi batean. Bai, horrela da. Estrategia aldatzea erabaki dugu, eta arrazoiak guretzat nabarmenak izan dira apostu hori egiteko. Nire ustez, estrategia aldatzeko zegoen behar nagusia galdera honetatik zetorren. Lizarra garazitik ona defendatzen badugu Euskal Herrian baldintza guztiak daudela aldaketa politikorako, zergatik ez da ematen aldaketa horri. Eta erantzuna ere garbi azaldu zitzaigun. Baldintzak badaude, baina estrategia desegokia planteatzen ari gara. Beraz, ardura besteen jarri beharrean, geure buruari autokritika zorrotza eginez heldu genion eztabaidari, eta eztabaidatik berriro ere Ezker Abertzaleak borrokarako eskaintza zabala luzatu dio Euskal Herriari. Hori zen helburua eta lortu dugu. Izugarria da eginiko lana. Berriz ere frogatu duzue gauza guztien gainetik baldintza txarrenetan ere zuentzat, guretzat, ez dagoela ezer garrantzitsuagorik gure herritarrenganako interesa baino. Beraz, gure oinarri sozial eta militantea txalotu eta zoriondu nahi dut. Erronkak eskatzen zuen mailan egon zaretelako, zaudetelako, eta honek ematen digulako indarra eta konfiantza etorkizunari aurrez begiratzeko. Ya sé que alguno, los últimos que trataron de neutralizar este cambio estratégico con nuestras detenciones, dice ahora que nuestra actual posición obedece a la estrategia represiva que han mantenido y mantienen contra los sectores abertzales y de izquierda. Y así, una izquierda abertzale cautiva y desarmada, derrotada política y socialmente, no tiene más remedio que cambiar su estrategia. En definitiva, que el Estado ha ganado y nosotros hemos sido derrotados. Si es esa la situación, ¿por qué están tan enfadados? ¿Por qué están cada vez más crispados? ¿Por qué están tan histéricos? ¿Por qué, tras repetir y exhortar permanentemente a la izquierda abertzale a elegir entre bombas y votos, ahora tratan por todos los medios de evitar la presencia electoral de los abertzales de izquierdas? Y además necesitan inventarse acciones futuras de ETA cuando la organización ha declarado el alto el fuego hace ya unos meses. Solo hay una razón que explica este nerviosismo. Tienen miedo a la fortaleza, no solo electoral, del pueblo abertzale de izquierdas. Así lo explicaba el dirigente histórico del PSOE y padre de la Constitución española, Gregorio Peces Barba, en un artículo del País. Yo no me engaño con la izquierda abertzale, estos no son como otros. Estos no quieren saber nada de España, estos se quieren ir, se quieren marchar y no nos podemos engañar. Tenemos con ellos un gravísimo problema político que debemos combatir de manera democrática, pero si ellos ganan democráticamente, pues habrán ganado. Ba hori da espresuki eta benetan jakin eta pentsatzen dutena. Badakite esparru demokratiko soilean independentistak baino askoz ere ahulagoak direla. Horregatik, eta beti bezala, eguneroko zailtasun eta zurrunbilotik haratago, argi luzeak jarri beharrean gaude. Argi luzeak helburura begira, eta helburua Euskal Estatua da. Bidea antolakuntza eta borroka, eta antolakuntza eta borrokaren bidez gehiengo zabal eta demokratikoak osatzea.
estatuen aurkako konfrontazio demokratikoa bideratuz. Hori da apostua eta ongi goaz bidea egiten. Animo Euskal Herria. Bukatzeko, orain dela gutxi hildako Mikel Ibañez gogoan eta Elgoibarko presoak ere gogoratuz, preso guztia gogoratuz, agurtzen zaituztet, eta ez ahaztu, sonreíd, vamos a luchar, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria sozialista, gora gu! Bueno, gure partetik ja bukatzea guaz. Bakarrik uste tokatzen jakula gauzak ondo inezkero eskertzia. Da, nola eskerrenekua eran, hori ingo momentu batian bai. Eskertzak, azteko, goltzonen gainean ondian guztixeri. Miren, Unai, Iñaki, Tasio, Peio, Izaskun, Oskar, laguntza eman digutenak. Bai, katela jartzen, pankata jartzen, trafiko lanetan, txapa saltzen, pekatina saltzen, kamiseta saltzen eta guzti hortan. Eskerrik asko ere Markosi, bere lan eskutuan getxikan. Eskerrik asko Garako Lurlezi, berak badaki. Eskerrik asko udaletxeko langile eta udaltzainei. Eskerrik asko Elgoibarko lagun taldea eta Elgoibarko Club Deportivo Futbol taldeari. Gorko kirol probak atzeratu inditxulako. Eskerrik asko atxikimendua eman dezuen guztioi, guztioi, bai Euskal Herrian eman dezuenoi eta baitxa ere gure mugetatik kanpo eman dezuenei ere. Argi dagoena da elkartasunak mugarik ez ditxula. Eta eskerrik beroena, benetan zuei, gure gaurko deialixakin bate itxiaren. Espero genuen jendea biltzia, baina, guztu elitzu era ba. Eta fijo, Arlandok ere, guztu hartuko da bala. Bixarko argazki hori. Eta esperuan, urrengo bider, plazeo hontan, elkartzen geranean, Arlando Nogieto horritxe izango da lakuan, gora zue, eta gora Arlando! Atzo zu izan zinen moduan, izan gaitezke bihargu. Ta horregatik poza nahi duen, askon mezua dakargu. Zure eta beste askoren alde, askok lanean diardu. Zatozenean ardo kopa bat, Angela Murillon kargu. Ze herri honen askatasunak, zure irriparra behar du. Zure irriparra behar du. Bera ez dago baina irrifarra, Elgoibarko plazan darrai, naiz eta hemendik aurrerakoa, gelditzen zaigun ikusgai. Datozenean datozela gu, hemen txegongo gara zai, askatasuna lau haizetara, eskatzea gaur dugunai, Arnaldok hori merezi baitu, ta Euskal Herriak ere bai, larai, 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 larai.
Euskal Herria zorionean nazioarteko auzita. Itxutasunak jada ezin du begiratu urrutira. Ni Arnaldori enatzaioari idoloi legez begira. Hemen ez dago inor sobera, talarregi falta dira. Denon artean ekarri behar direnak Euskal Herrira. Direnak Euskal Herrira. Azken boladan jasan ditugu makina bat astakeri. Herri txiki hau atzeratzeko askoren ustez gehiegi. Kartzelan daude eundaka preso, kartzelan zaude otegi, baina badugu nora begira, ta zeri heldu ta segi. Besarkada bat gure ondora, iritsi ez diren deneri. Larai, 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 iritsi ez diren deneri. Lortuna jangatuntzagu borrokari gabe auskal du. Ikekarri atu borrokaku ez da juko zantuko. Ugaratu